Arratsaldean burutuko bituzte alderdiek igandeko hauteskunde kanpainarako itxiera ekitaldiak. Iragan astelehenean Focus taldeak Espainiako gorteetarako hauteskundeen inguruko inkesta kaleratu zuen eta bertan iragarri zuen Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban 5 diputatu lortuko lituzkeela EAJak, PSEek eta EH Bilduk. Nafarroan aldiz, PSEek eta PPek pina, EH Bilduk bat eta UPN kongresutik kanpo geldituko litzateke. Harrezkero izan dira telebista kate ezberdinetan eztabaida anitz alderdien artean. Gaur hauteskunde kanpainari itxiera egingo diote, goizeko 11:30 izan da lehena Sumar Donostian, arratsaldeko 6:30 PP Gasteizen eta PSNek Portugaleten, 8:00 EAJak Bilbon eta EH Bildu izango da azkena 8 iraketa 4:00 Donostian. Iruñan ere itxiera ekitaldiak izango dira, goizeko 12:00 izan da PSE-rena eta arratsaldean egingo dituzte PPek, UPNek eta EH Bilduk 6:00, 6:30 eta 7:00. Eta eguna bukatu baino lehen, orduak aprobetxatuz, badabiltza itxiera ekitaldi bat baino gehiago egiten beste agerraldiak egiten. Gaur dute herritarrei botoa eskatzeko azken eguna. Iñaki Ruiz de Pinedo Gasteizen izan da. Arabako gizarte osoari dei egiten diogu hautesontziak EH Bilduren botoz betetzeko. Igande honetan asko dago jokuen. Indar korrelazioa bai justu dago. Boska progresista bakar ere ezin da etxean geratu. Nazioartean, asilo askatzen duten 500 pertsona ingururentzako ontzia lotu dute Portu Ingelestatean, hoteletako ostatuak murrizteko. Gobernuz kanpoko erakundek gogor kritikatu dute urrats hau eta espetxe gisa definitu dute ontzia. Londresko gobernuak bertan sartu nahi ditu erresuma batura iristen diren migratzaileak. Errefuxiatuek lege oso zorrotzak edukiko dituzke. Aste osoan kontrolpean egongo dira, 10 euro baino gutxiago jasoko dituzte eta gaueko 11 baino lehen itsasontzian egon beharko dira. Gurera itzulita, gai herrikoien bezperan etxebizitza eskubidea aldarrikatzen duen artelan berria egin dute Baionan. Oma irudia Baionako plazan dago eta etxegabatutako maizterren errealitatea islatzen du. Nabarmentzekoa da eskualdean 5 etxebizitzatik batek bigarren erabilera duela eta horrek areagotu egiten du etxebizitzaren prekarietatea.
Zinemaldiko sail ofizialean izango dira bi euskal zuzendari, 71. edizioa izango da urtengoa eta irailaren 22-tik 30 ospatuko da. Bertan aurkeztuko dituzte Jaione Kanborda eta Isabel Ergera donostiar zinemagilek beren film berriak. Acha, George, where are the men? In their proper places. Lekin, what do you mean by their proper places? Oh, I see a mistake here. Forgive me. You cannot know our custom as you were never here before. We shut our men indoors. Kaixo eguerdion, gaur hauteskunde kanpainari itxiera egingo diote, EH Bilduko Maialen Iriartek aurre ikusten du Madrilen presentzia izango dutela eta esaten dutena egiten dutela, Zumarrek azpimarratzen du eskualdearen ezaugarriak bermatuko dituela. Jeltzaleek Euskadiren ahotsa direla diote eta sozialistek berriz Sánchez edo Feijóo aukeratu beharko dela igandean. Posta bidezko botoei dagokienez, atzo azken orduan gaur arteko epea luzatu zuten korreozen boska eman alizateko eta alderdiek ere gaur izango dute herritarrei botoa askatzeko azken aguna. Berriz ere Gipuzkoa garrantzitsua izango da, berriz ere Gipuzkoan irabazi egin behar dugu Maialen Madrilera bidaltzeko eta seguru nago egingo dugula. Ganamos más cuando hablamos galego, catalán, euskera, porque no vamos a dejar de hablar las lenguas que nos den la gana. Queremos ganar también en diversidad. Eta batzuk despistetan daude. Baina despiste hori ez dauka inungo ibilbiderik. Hemen jendea badaki. Hemen ere, Euskadin ere, ez dago beste aukerarik. Edo Pedro Sánchez, edo Núñez Feijóo. Guk pertsonak jartzen ditugu erdiginean. Baita egonkortasunaren bideragarritasuna. Horregatik, igandean eredu ekonomiko propioaren aldeko botua. Igandean, Eusko Alderdi Jeltzalea, Euskadiren ahotsa, la voz propia en Madrid. 10. itsas martza egingo da uztailaren 29an plentzian lurretik uretara eta zuen etzeratzea aldarrikatzeko. Estatuak izan daitezen manifestazioak egiten Euskal Herriko hondartza askotan. Eta duela 10 urte plentziako bizilagun batzuk elkartu ziren senideak itsasadarretik zalupa eta piraguekin laguntzeko. Eta itsas martza deitzen den ekimena horrela sortu zen. Bere momentuan, etxeratek beti ondartzen egunean konzentrazioa egiten zuen ondartzan, eta plentzean pentsatu genuen uretatik zenidei lagundu alizatea, animoak emoteko, eta txozer ezberdina egin alizateko, ez? Hori izan zen orain dela 10 urte, gero eta gehiagora doa konbokatoria, eta gaur arte heldu gara. Euskal presoak Euskal Herriatu arren oraindik salbuespen politikarekin bukatu behar dela eskatzeko beste urte batez itsas martza egingo da. Izan ere gertuago egon arren Euskal preso ieslari eta deportatuen etzeratzea aldarrikatuko da. Azkenen urteetan, egoera nahiko aldatu da, presoak azkenean urte askotan Euskal preso Euskal Herrira lelopean ibili gara lanean, egia dago egun presak Euskal Herrian daudela, baina presak kartzelan daude,
presoak etxean nahi ditugu, azken nahi ditugu, eta, azkenengo presoak kalean egon arte, hor jarraituko dugu. 10 urte beteko ditu itsasmartzak eta horregatik berezia izatea nahi dute. Egun osoko egitaraua antolatu dute, ekitaldia, martxa, bazkaria, ur kontzertua eta askoz gehiago. Lau mila alegazio baino gehiago aurkeztu dira lurralde plan sektorialaren aurka, uztailaren 24an alegazioak aurkezteko epea amaituko da, ostegun honetan Euskal Herria Bizirik plataforman lakuan bildu da eta milaka alegazio aurkeztu ditu. Plataformak salatzen duenez planak ez du ingurumen inpakturi buruzko alderdi garrantziak aintzat hartzen, gauzak horrela alegazio horiekin energia azpiegitura handiak eraikitzeko martxan dauden proiektuak geldiaraztea eskatzen du. Energia berriztagarrien lurralde plan sektorialak 4.000 alegazio baino gehiago jaso ditu. Izan ere hurrengo astelenean uztailaren 24an alegazioak aurkezteko epea amaituko da. Eusko Jaurlaritzak maiatzean lehenengo onespena eman zion lurralde plan sektorialari. Araban guztira 42 kokapen aurreikusi dituzte. Energia eolikorako 19 eta energia fotovoltaikorako 23 eremu. Ostegun honetan Euskal Herria Bizirik plataformak elkarretaratzea egin du Lakua aurrean. Plataformak plana atzera botatzeko nahian entregatu ditu askotariko herritarrek, elkartek, sindikatuek, udalek eta batzar administratiboek egindako alegazioak. Euskal Herria Bizirik plataformak 3.500 herria alegazio babestu ditu. Eta gainerako alegazioek norbanako zein eragileen argudioak jaso dituzte. Aurkeztutako kopuru handiak erantzun sozial zabala agerian utzi duela uste du plataformak. Alegatutako aldarrikapenen artean, plana izapidetzean antzemandako irregulartasunak eta ingurumen inpaktuari buruzko alderdi garrantzitsuak kontuan ez hartzea, nabarmentzen dira besteak beste. Dagoneko Elhuyarren webgunean eskuragarri dago adimen artifizialaren bidez testuak ahots bihurtzen dituen tresna. 6 hizkuntzatan izango da aukera, euskaraz, gazteleraz, frantsesez, ingelesez, katalanez eta galegoz. Orain zentroa hizkuntzaren prozedimenduan espezializatuta dagoela azaldu dute eta uste dute zerbitzu berria ahotsaren sintesiaren ikerketan egindako aurrerapen erakusgarria dela. Testuak ahots bihurtzeko tresna ondu du Elhuyarrek modu honetan adimen artifizialean eta sare neuronaletan oinarritutako ahots automatikoen alorrean beste aurrerapauso bat egin du zientzia eta teknologia elkarteak. Dokumentuak eta testuak automatikoki ahots bihurtzeko eta horiek entzuteko aukera ematen du tresna berriak eta 6 hizkuntzatan izango da aukera: euskaraz, gaztelaniaz, frantsesez, ingelesez, katalanez eta galegoz. Prentsa oharbidez azaldu dutenez, egiazkoak diruditen TTS ahotsak orain 6 hilabete sortu zituzten orai adimen artifizialeko zentroan, aurrez grabatuta zeuzkaten ahotsetatik abiatuz. Orain, ahots horien bidez testuak irakurri ahal izango dira. Testua ahots bihurtzeko tresna berria erraza da erabiltzen gainera Elhuyarren ustez. Webgunean sartuz gero, TTS-a probatu botoia sakatutan agertuko den kutxan idatzi behar da testua, edo dokumentu bat plataforma horretara igo, hizkuntza eta ahots moldea aukeratu, eta erabiltzaileak segundo batzuk barru jasoko du dagokion audioa. Bide beretik, erabiltzaileak dokumentu bat plataformara igo eta ahots bihurtzeko aukerare baduela gaineratu dute. Euskal gizartea garatzeko egiten dugu lan, euskaratik mundura zabalik. Biharreko kideek erantzi dute, TTS ahots pertsonalizatuak sortzeko aukerare eskaintzen duela webguneak eta edozein aplikaziotan txertatzeko prestatuta daudela. Kazetaritza bertatik bertara ekimenaren 9. edizioa abuztuan martxan jarriko da. Jardunaldiak abuztuaren 28tik irailaren 1 bitarte egingo dira Europan, Florida Zineman eta Aioitz plazan. Konferentziak, mahai inguruak eta filmak antolatu dituzte.
Hasi dira Iruñeko bigarren zabalguneko gurutzen parantzan parkinaren obrak. UPN ekainaren 13an udaleko plenotik pasagabe plazaratu zuen parkina eraikitzeko nahia. 50 bat zuhaitz handi daude eta auzokideen arnaz gurea da. Hilabete beranduago obrak hasi dira, gauzak horrela Hamaika telebistako lankideak herritarren iritzia galdetzera atera dira. Iruditzen zait, una cagada monumental, ez dakit nola esan, baina gainera, izango baziren zuhaizka batzuk, haun zeren birlandatu aldira edo dena den, baina halako zuhaitzak kendu, gainera itzala ematen dute oksigenoa, gainera hori emergentzia klimatikoan gaude, beraz, nire ustez, da egin alduten gauzarik txarrena. Nik ez nago oso ados, badakit moztuko dituztela hainbat zuhaitz eta horrela. Eta, hemen dago parke bat eta daleku bat izan ditudan nire haurtzaroko momenturik goxoenak eta pena ematen dit honi amaiera jartzea. Oso gaizki. Ja, garai honetan parkin bat eta gainera erakizten bat zuhaiz. Kanpora, hori da pasakeria bat. Mal, vamos. O sea, que para mí me vendría mal porque me gustan mucho estos árboles de esta Plaza de la Cruz tan bonita. Y estoy de coches hasta aquí, que yo no he tenido nunca coche. Betikoa, trafikoari eta kotxei espazioa ematea eta naturari kentzea. Hori da arazoa. Ez zait iruditzen beharrezkoa. Agian ez dago lekurik, baina justo hau lekua proposena dela ez dut uste. Sobera dago. Ez da beharrezkoa. Beharrezkoa, eta inundik ere, nik uste dut, badaudela parkinak inguruan, eta beti espazio egoten da, bai Gazteluko plazan eta beste tokietan. Orduan, beharra ez dago. Gainera, hemen gehiena botatzen dute UPN. Eta orain, horrela ordaintzen diete, no? Ordaintzen diete, jospatu. Jai herrikoien bezperan etxebizitza eskubidea aldarrikatzen duen artelan berria egin dute Baionan, horma irudia Baionako plazan dago eta etxegabetutako maizterren errealitatea islatzen du. Nabarmentzekoa da eskualdean 5 etxebizitzatik batek bigarren erabilera duela eta horrek areagotu egiten du etxebizitzaren prekarietatea. Ekain bukaeran aurkeztu zituzten Lapurdiriko zizpak gaztetzeko kideek aurtengo festak eskuan jai herrikoi euskaldun eta feministak. Izan ere, hiriburuan gailentzen den jai ereduaren alternatiba zeina uztailaren 26tik 30 jasoko den. Gainean dira Baionako bestak eta geroz eta gutxiago falta den honetan festazaleak aurtengoari heltzeko prest dira. Ekain bukaeran aurkeztu zituzten Lapurdiko hiriko zizpa gaztetxeko kideek aurtengo festetako kartela eskutan jai herrikoi euskaldun eta feministak. Izan ere, hiriburuan gailentzen den jai ereduaren alternatiba eraikitzen jarraitzen dute eta aurtengoa 10. da, zeina uztailaren 26tik 30 jazoko den.
Gauzak horrela jaien ereduaren bueltako kritika plazaratu dute gazteek, tartean baionarrak ez direnak festagunera sartzeagatik pagaraztea salatuz. Gainera, aurten Baionako festen sarreraren prezioa 10 eurotik 12 eurora igo da eta Baionako gazte asanbladak ez du egokitzat jo segurtasunari loturiko arrazoi ekonomikoengatik hirigunea itxi eta zentrora sartzeko pagatu behar izatea. Hain zuzen 2018tik ordaindu behar dute herritarrek, pagarazte horrek baina eztabaida sakon bat piztu zuen berehala. Baionako festen eredu orokorra eta eredu ekonomikoaren eztabaida hain zuzen ere. Horregatik hiriko jaiek eskaintza orokorrarekin bat egiteko ezintasuna adierazi dute gazteek, gerturatzen direnak masazko kontsumora bideratu eta hauei zehirnaikeriak egiteko baimena dutela sinestarazten dietelakoan. Ikuspegi kritikoa azaltzarekin batera alternatibak eskaintzeko xedez, festa nagusia gerta bitartean eskaintza propioa garatzeko autua berretsi dute, autogestioaren aldarria eginez. Zentzu horretan, azken urtetan euskal kultura eta jaiak bertako errealitatean txertatzari begira egin diren aurrerapausoak goraipatu dituzte. Gaurtik hasita eta abuztuaren 6 arte antzerkiak hartuko ditu Herriberriko kale eta txokoak berriz ere. 39 ikuskizun 17 egunetan barrena, emanaldi ez gain 3 lantegi ere izango dira jendeak antzerkigintzako hainbat esparrutan ikasi eta parte har dezan. Herriberriko antzerki jaialdiak 24. edizioa hartuko du agorrilaren 6 arte. Bertan, musika, dantza eta zirkua uztartuko dira. Aurten, esparru berriak ere izanen dira. Bertzeak bertze, San Martinuseko udala parkalekua edo Erregi Jauregiko sarrerako patioa. Horiekin batera noski, son handia hartu duten Lakaba, Herriberriko Jauregia, Enozentrum edo Tafaiako kulturgunea. Zuzendaritza egitarau berdinzalearen eta inklusiboaren aldeko apustua egin du. 22 ikuskizunetako 29 emanaldiekin. Horietatik, 13 emakumeek sortu, idatzi eta zuzendu dituzte. Horietatik 8 Nafarroko konpainietakoak dira. 2 nazioartekoak, bat inklusiboa eta bertze bat euskeraz. Jaialdiak berriz ere hartuko ditu herri-berri esperientziak. Joka espazio konbentzionala herriko karriketara zabalduz bizitzera gonbidatzen dutenak. Herri-berri geltokiak deritzotenek udalerritik kanpoko ikuskizunak jasoko dituzte. Eta berriz ere 3 topaketa antolatuko dira artistekin, kazetariekin eta Nafarroako konpainiekin. 3 lantegi programatu dira. Aprender a contar Maria Belaskorekin, Haz lo que pase Teatro Bilorekin eta autofikzion utopika Karla Rovirarekin. 10 eta 18 urte bitarteko gazteentzat. Oholtza gainetik, son handiko antzerkigileak pastuko dira. Hala nola, antzerki emanaldiak eta ikusgarriak izanen dira datorren agorrilaren 6 arte. Sarrerak online, Baluarten Moreako merkatalgunean eta Herriberrin bertan izanen dira eskuragarri. Honegin eta bizitza luzea antzerkilaritzari. Urmuga festivalak eta kilometroakek Orereta ikastola omendu zuten, euskararen herria ardatz hartuta. Hendaiatik eta Lezakatik mendi martxa musikatuak izan ziren eta ontzi batek eraman zituen artistak Ibaian zehar kontzertuak eskaintzera. Ekitaldian Alaitz eta Maider bezalako artistak eta Xutik eta Ete Inkartuz bezalako musika taldeak izan ziren.
iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak. Hauek eta gehiago 11.eus atarian. Asteburu ona pasa. Eta berri hon bada. Hemendik aurrera, desegiteko lanetan kutsadura radiologikoaren arriskuzua da. Bestalde, Nuclenorren titularra enpresara aldatzeak esan nahi du aurrekontu publikoetatik desegite kostuak ordainduko ditugula. Bero boladek eta temperatura altuek ipar hemisferioan suteak eragin ditu. Ondorioak nabarmenak eta kezkagarriak dira. Beroak gogor jo ditu Europa, Asia eta Ipar Amerika inoizko temperaturarik beroenak erregistratzeraino. Kaliforniako heriotzaren haraneko basamortuan esaterako 53 gradu zentigradura heldu dira. Antizikloiak aire oso beroa eraman du Afrikatik Europa aldera eta temperaturek nabarmen egin dute gora